Arrabako refugio moduen ezagune dan hau, berez bere izen ofiziala Angel de Sopeña zan. 1960an ereki izan refugio hau Bizkaiko Mendi Federazioan ekimenez. Momentu horretan Angel Sopeña bertako lehendakaria zan. Eta, bueno, pues, Sanuriko udalean, duela gitxi enteratu ginenean, Angel de Sopeñak beste frankismo garaian beste kargu garrantzitsu batzuk ere euki zeuzela, tartean Falange Espainol eta Jonseko arduraduna izan zen, eta Bilboko tomagatik eta kondekoratua, frankogatik kondekoratua izan zanez, merituaren gurutze gorriarekin, erabaki gendun, Sanuriko udalean erabaki gendun, izen aldatu behar gehuntzola, pixkate memoria historikoa ere landu behar gendulako. Eta apur bat erreparazio hori egiteko. Eta holaxe, ekainaren 14an etorri ginen, udaletxeko langileak eta zinegotzi batzuk izena kendu geuntzon, ordukoa, Angel de Sopeña, eta gaur etorri gara plaka barria jartzera. Erabaki hartu zen, aho batez, proposamena eraman gendun udal gobernutik, eta udal osatzen dugun bi alderdiok, bai EH Bilduk eta EAJ-PNVek, aho batez adostu gendun izen aldaketa. Orduan esan genke, maiatzetik ona, aterpeak izen barria deukala, eta hemendik aurrera Elorria aterpea deituko dela. Elorria dalako hemen ondoan dagoen iturriaren eta Tokionen toponimo.